dagokionez lehenengo gauza ikusi dutena militantzi ereduan inguruko eztabaida hausnarketa kolektibo hori ba, beste herri o beste eremutan ere badagola eta nola baite antzeko parametrotan oinarritzen dela eztabaida hori eta militantzi eredua bea aldatu beharra dagoela. Ez dela bat ere ona, pues hori, ateratxe etxetik oitzeko sortzietan, ailegatu gaueko hamarretan eta afaldu egun guztietan bokatak, zer ez gai egiten ari garen, eraldatu nahi dugu gizartea, baina lehenengo eta behin eraldatu behar dugu gure bizimodua, gure harremanak, gure taldu. Ba, militantzia eredu bat ez dagoela ona, ez? Bakarra eta ona, oso norberan zera dala eta hori taldera transmititzea ere ondo dago, ez? Hemen hartzen dituzun ekarpen batzuk, ba ez dezula aldatu behar ugal militantzia eredu guztia, zerbait funtzionatzen ez badu, baina ekarpen pila bat hartzen dituzula beste taldeenak, ez? Eta nik uste dut hortan oso aberasgarri izango dela norbera militantziari begira denona, ez? Ekarpen guzti horiek.